Nere aldetik, 2048an jaso nahiko nuken albistea da Euskal Herria independente dela eta buru jabe eta bere etorkizuna erabaki dezaken herri bat dela, zoinetan 7 lurraldeak errespetatuak diren eta Euskara bizi den. Eta bestetik, ba, nola gustatuko litzaidaken jasotzea albiste hori, albalitz eta bizi balitz oraindik paperean, albistea ikusi eta eskuzunkitu alizateko.